Nafarroko iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroko paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroko paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Mendigorria inguruan gaude, eta Mendigorrian, hemen inguruan, ezagutuko dugu Andeloseko hiri erromatarra. Orain dela 2000 urte dituen hiria. Gaur egun indusketak eta eginta ondoren, berreskuratu dute hiriaren aztarnak, baina hiriaren aztarnekin batera, baita ere famatuak dira hemen ditugun orain eraikin hauek. Hemen dugun eraikin hau, da, orain dela 2000 urteko ur presa bat, hemen bazegoen urtegi bat, urtegi kozkorra bat, eta urtegi hontan biltzen zuten hemen inguruko urak, eta hemendik 3 kilometrotara dago Andelos hiria, hor baita dago beste urtegi txiki bat, eta orduan gaur ezagutuko ditugu eraikin guzti hauek nola egin eraiki zituzten ura bideratzeko hiriburura. Andeloseko presa, baita ere Deabroren zubia deitzen dutena, 100 metro baino gehiago ditu luzeran, eta gibelean gaur egun ikusten ditugun zekale landak eta olibondoak, garai batean hor bazegoen urtegi handi bat, 20.000 metro kubiko zituenak, eta presan ikusten ditugu gaur egun hemengo bai presa eta bai kontrafuerte edo pilare erraldoi batzuk, hormigoizkoak, hau berriz da, orain dela 2000 urte egindako erekina, berez hemen hormigoia 2000 urte ditu, eta segurazki ere erromatarrek erabiltzen zuten hormigoia, gaur egungoa baino gogorragoa eta gehiago irauten du. Garai hortan, hormigo hidraulikoa erabiltzen zuten, bai arriskak, baina batez ere kisua eta legarra dena nahastuta. Eta, hemen ikusten dugu olako konplejo bat, alde batetik bai presa eta bai kontrafuerteak, baina gero baita ere ikusten ditugu baita ura bideratzeko lehenagoko kanala,
olako putzuak edo olako eraikinak ura nolabait ere bideratzeko eta baita ere kontrolatzeko. Anderoseko presa, hemendik 2 kilometrotara dago, eta orduan presatik Anderos aldera bazegoen ubidea. Urbidea ez zen zuzenean hirira joaten, baizik eta gero hiriaren sarreran bazegoen beste urtegi bat. Urtegi hau da nolabait ere ur deposito bat, non eta hemen erregulatzen zen ze urak sartzen zen gero hirian. Normalean, erromatarrak ez zituzten erabiltzen urtegiak eta presak. Normalean, beraiek ura zuzenean ur iturritik hartzen zuten eta akuedukto baten bitartez hirira sartzen zuten. Hala ere, kasu honetan, eta hortaz hain berezia da hemengo estruktura guzti hauek, hemengo eraikinak, kasu honetan bai bazegoen baita urbidea eta kanala, baina hemen daukaguna da asmentan presa erraldoi bat, urtegi erraldoi bat, berez 20.000 metro kubiko zituen urtegia, gero hortik urbidea unet etortzen da, eta hemen ur depositua. Eta ur depositotik berriz, badauka baita ere bere giltza, nolabait ere ura eta kontrolpean edukitzeko, eta ur depositotik ja zuzenean hirian sartzen zen. Hiria hemen bertan zegoen.
Erran bezala, erromatarrak normalian, urtegiak eraiki biharrean, zuzenean ura iturritik, mendi iturritik edo erreka batetik hartzen zuten, beraiek ur korrontean nahiago zuten. Beti ere, urtegiko ura arriskutsua zelakotz. Hala ere, kontutan izan eta hemengo errekak eta hemengo mendi iturriak daukaten kaudala, eza beti urtean zehar eza beti berdina, horregatik eraiki zuten olako estrukturak hain konplejuak. Alde batetik, bai urtegia, gero ben berriz ur depositua, eta ur deposituak badauka baitare olako sistema baitare arras berezia, uraren kaudala, hirira joaten zen uraren kaudala kontrolatzeko. Hemen, badago olako putzu bat bezala, eta putzu horren azpian, hortxe, bazegoen giltza bat. Giltza hori, kaudala kontrolpean edukitzen zuten, eta gero ja, hortik aintzin bazegoen akuedukto bat, eta hor zegoen, hor dago, Andeloseko hiria. Hemen ikusten dugu gaur egin dugun ibilbidea. Hortxe daukagu presa, gero hemen dago urbidea, eta ikusten dugu urbidea nola doan hemendik daie, hor daukagu berze ur depositua, eta gero ja hor zegoen akueduktua, eta hementxe daukagu ja hiria. Hemen daukagu ja Andeloseko hiria, eta, bueno, hiri erromatarra, eraikin baino lehen, bazegoen ja baskoien hiri bat, herriska bat, berez, badirudi, hemengo puska uzela, harrapatu dituzte hemen, aurkitu dituzte harresien aztarnak, eta gero ja erromatarrak eraiki zuten, badirudi, asmentan, perimetro guzti hau, naiz eta batzuk erran, hau dena, bere garaian, segurazkire, hau dena zela hiria. Noski, hau izan zen, lehendabiziko mendean, laugarren mendean, ja, erromatarren imperioa desagertzen denean, badago krisialdi bat, nahiko krisialdi latza, eta orduan,
ja laugarren mendetik aintzin, Erdi Aroan, hiria ez hain handia, segurazkire puska txiki hau zen, eraikinak ere ez dira hain handiak, etxe bizitzak txiki-txikiak ziren, karrikak ere nahiko nahasiak, eta gero Erdi Aroko hiria baita ere desagertzen da, eta hau dena landak bihurtzen dira. Olibondoak eta zekaleak landatzeko landak. Erdi Aroko hiria desagertuta ondoren, hemengo lur eremu guzti hau landak bihurtu ziren, eta gaur egun hiriaren 20% agertu da. Indusketak eginta ondoren, agertu dira eraikin ezberdinak, baita ere garai ezberdineko zatiak, alde batetik bai agertu da baskoien garaiko harresi puska bat, erromatarren hiria, eta Erdi Aroko hiria baita ere. Hemen, ikusten dugu, erromatarrek egindako hiri puska, eta noski erromatarren hiriak, lujo edo zerbitzu ezberdinak zituzten. Alde batetik, aurkitzen ditugu bai tenploak, bai karrikak beren harriekin eta ongi eginak, baita termak. Kontutan izan behar dugu,
garai hortako hiriak, merkataritzak edo itsasportuak eta olako hiriak sortzen zituzten, kasu batzuetan berriz, landa eremuak, eta hemen kasu honetan Nafarroako erdialdean gaudenez, daukagu Ebroko ibaia edo Argako ibaiak eta inguruan dauden landa aberatsak, landa hauek bultzatzen zituzten olako hiriak eraikitzera. Kaixo, Katrin? Kaixo, Peio. Zu zara Giharteko kudeatzailea, ezta? Hemen inguru honetan, batez ere Nafarro erdialdean, bisita egiten dituen enpresaren kudeatzailea. Hala da. Eta leku hauen artean, baituzte hainbat leku, Erriberriko gaztelua, Erregaren jauregia, Uxue, Unate, erakusten dituzte baita ere, bai Andeloseko hiria, eta baita Musen bila hemen Areianon. Halase, bai, Nafarroako erdialdeak Erdi Aroko ondarea eta ardoaz aparte ere bai, erromatarren garaira gerturatzeko balioak eskaintzen dizkigu. Nolabait, ondo aipatu duzun moduan, Gihartetik erakusten ditugun bi erromatar aztarnategiak, Andelosen bata, Andeloseko hiri erromatarra, Mendigorritik oso gertu, eta bestea Las Musas, Areianon, Lizarratik kilometro gutxira ere bai. Andelosen, alde batetik bai ezagutu ditugu bai presa, baita ur depositua, kanalen aztarnak, nahiko leku bitxia baita ere, ezta? Bai, zalantza gabe. Andelos azkenean Kristo ondorengo lehenengo mendeko hiri bat ezagutzeko aukera ematen digu. Han bizita edo ibilbidea eginez, gerturatuko gara erromatarren bizimodua ezagutzera, hirigintza eta beraien sinesmenak ezagutzera ere bai. Eta adibidez, Andelosen, ze gauzak erakusten dituzu edo zer da gehiago azpimarratzen diren gaiak? Andeloseko erromatar hirian egin zen aurkikuntzarik garrantzitsuena izan zen hango sistema hidraulikoa. Hirira ura eramateko egoiztu zuten sistema hori. Beraz, bisita gaitezke presan, aztarnategitik edo museotik 3 kilometrotara kokatuta dagoena, bueltan depositotik pasako gara eta sartuko gara museoan. Behin museoan, erromatar hiria interpretatzeko elementu ezberdinak. Alde batetik piezak, aurkitu zituzten piezak, bestetik informazio panelak eta maketa bat. Nun ikusiko dugu sistema hidraulikoaren laburpentxo bat edo azalpen oso argi bat. Eta gero pasako gea aztarnategia ezagutzera. Eta gero baita ere, Andelosetik nahiko gertu, gutxi gora bera, baita ere aurkitzen dugu Musen bila erromatarra. Hori da, bai, oso bizita aproposa da Andelos ezagutu ondoren, ze Andelosek esan dugun moduan erromatar hiri bat ezagutzeko aukera ematen digu, eta Las Musas erromatar etxe bizitza edo bila bat ezagutzeko aukera. Las Musas izena ematen dio bertan eman zen aurkikuntza garrantzitsuenengatik. Nolabait izan zen erromatar mosaiko bat agertu zena, musak agertzen zituen mosaiko erromatarra, ez? Mosaikoa jatorrizkoa Madrileko Arkeologiko Museoan dago, baina jatorrizko bere lekuan baukagu oso kopia zehatza ikusteko aukera. Baina bila bat ezen nahiz eta erromatarrak
nahiko gustatzen zaien lujua eta bar, baina edozein ezen bizitzen olako bila batean, ez da? Ez, bueno, berez, Las Musaseko bila jatorriz eraiki zen Kristo ondorengo lehenengo eta hirugarrengo mendeen artean, eta garaian izan zen mahatz-langintzari lotuta zegoen etxe bizitza bat. Esan dezakegu, Europa mailan daukagun upeltegirik aintzinenetariko bat dela. Eta gero, Kristo ondorengo 4. eta 5. Mendeen artean, eraiki zuten bertan beste bila bat, askoz luxuzko bila bat, nolabait mosaikoekin eta dekorazio aberats batekin dekoratuta zegoela. Orduan ez da bakarrik arte historia lotzen bila erromatarrunekin, baizik eta gainera baita ere, aukera daukagu ezagutzeko ze produktuak eta lantzen ziren inguruan, ez da, gutxi gora bera gaur egun bezala, ez da, mahastiak, ardoa, zekaleak, hau da, zen baserri erraldoi bat. Hori da, alaxe, ardoa berriro. Erromatarren garaitik ja, ardoa eta mahastia egoizten zen, baita ere. Ba, mila esker. Mila esker zuei. Bueno, ba, gero arte. Gero arte, bai, aio. Ba, oraintxe bertan, Andelos hiria ezagutu ondoren, ibilbidetik atera gara, eta ezagutu behar dugu baita ere erromatarrek egindako bila bat edo etxe haundi bat. Ez da etxe bat bakarrik, baizik eta etxea baita ere da etxe bizitza, baita ere da ikulluak, baita dira termak, baita ere da, pues hoxe ez, holako komplejo haundi bat, eta azkenian hemen ikusiko duguna da bila bat. Hemen ikusten dugu nola adibidez dago erdi-erdian patio handi bat, eta patioen inguruan bilaren zati ezberdinak. Termak, etxe bizitza, baita ere inguruan lan egiteko tokiak, lantokiak, baita biltegiak, bodegak eta bar.
Noski, hau, Arellanoko bila, ez da etxarrunta bat. Erromatarren garaian, gehienak, jende gehiena bizi zen etxe arruntetan, baina kasu batzuetan berriz, baziren olako etxe erraldoiak, aberatsen etxeak, kasu gehienetan etxaldeak zirenak, hau da, bazituzten beren lurrak, mahastiak, landak, ardoa eta egiten zuten, eta gainera, etxe hauetan ere, baitugulako leku arras beresiak, ikaragarri ederrak, adibidez zaukaten, normalean olako patio bat eta patio erdian igeriliku txiki bat edo estanke txiki bat, eta baita ere sala erraldoi batzuk, kasu batzuetan, kasu gehienetan, ez logelak ez ezik baita jangelak, eta kasu hontan, Arellanoko bila hontan, aurkitzen ditugu mosaiko eder batzuk. Mosaikoak dira lurrean jartzen ziren margoak, baina ez daude margotutak, baizik eta dira kolore ezberdineko peselak edo harri txiki batzuk, eta harri horiekin egiten dituzte, osatzen dituzte olako irudiak. Bai irudi batzuk geometrikoak, bai beste batzuk eszenak non eta agertzen diren pertsonai mitologikoak, kasu hontan agertzen dira erromatarren musak, eta, kontutan izan behar dugu baita ere, gaur egun ditugu mosaikoak berreskuratu dituzte, baina koloreak gaur egun nahiko apalak dira, garai hortan berriz, koloreak arras kolore biziak zituzten. Gaurko ibilbidean, Andeloseko hiria ezagutu dugu, baita inguruan dagoen urtegia eta baita presa, eta hemen ja bukatzen dugu Arellanoko bilan. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.